Bideo honekin erakutsi nahi duguna da nola babestu zuhaitzak oinez basoa web orrialdetik. Hortako, lehenbiziko gauza ingo duguna da sartu oinezbasoa.eus web orrialdean. Behin hemen gaudela, mango diogu babestu basoari. Hemen ikusten dugu zuhaitz bakoitza babesteak 10 euro kostatzen duela. Hemen aukeratzen aldugu zuhaitzen kopurua, zenbat zuhaitz babestu nahi dugun. Orden adibidez, nik 3 aukeratu dut. Saskira gehitu. Eta hemen ikusten dugu 3 zuhaitz babestu dugula, bakoitza 10 eurotan, denetara 30 euro. Ados baldin bagaude, eskaria egin. Hemen sartu beharko dugu gure datoak. Beharrezkoa da betetzea puntu gorria duten hutsuneak. Hau da, izena, abizena, helbidea, posta kodea, herria, provintzia, posta elektronikoa, telefonoa, hau ez da beharrezkoa, batzen alda nahi bada. Eta hemen asmatu beharko dugu pasahitz bat. Edo letrak edo zenbakiekin asmatzen dugu nahi dugun hitza edo zenbakiak. Behin idazten dugula zerbait, mango diogu hemen, onartzen dugula erosketa arauak eta ordaindu. Hemen berriz, kreditu txartelarekin ordaindu. Eta hemen idatzi beharko dugu gure kreditu txartelaren datuak. Behin beteta, maten diogu aceptar. Behin ordainketa einte, mezu bat atrako da. Batuko du ordainketa ongin dugula eta eskerrak emanen digu zuhaitzak babesteagatik. Gero, bueltatzen gara, oinez basoa horri nagusira, eta beiti gaten bagara, kusiko dugu zuhaitzak babestu dutenen izenak. Eta hemen agertuko da zuen izena. Eta hau da dena, esker mile laguntzeagatik.